lehen esan dago moduan, Gabik esan duko digu, karaoke inguruan egin duen lan guztia. Dano dakigu, batez ere irakaskuntzan egoten zera erabilera ikaragarria daukan Gabik egindako lan. Hori ezin da eskertu, ezin da estimatu. Bueno, estimatu da. Bueno, arratsaldeon. Hasiko naiz, atzo gauean, justo aste honetan, lanean nago barnetegian eta txandaka egiten dugu, eta aste hau nahiko gogorra daukat, beti txanda daukagunean umeekin, eta ona etorri baino lehenago, karaoke saio bat egonaz egiten umeekin. Orduan, deitu zidanean Jesusek, izan zen, pizka bat, zertan datza Txantxangorriaren historio bat. Eta, esan duen bezala, irakaskuntzan oinarrituta dago. Baina gero hor, baita elkartzen da, nik izan dudan gustoa euskal musikagatik, gaztetatik ibili naiz kantatzen, bai koroetan eta bai bere sasoian hortik dator Txantxangorriaren izena. 20 urtekin Algortako prestatuta neukan diapositiba bat horri buruz, baina esan diate harina izateko, ez dakite jakingo dudan laburtzea. Orduan, 20 urtekin Fermin Valentziaren abestia dago. Bueno, Txantxangorriaren izena hortzi dator. 20 urtekin, bai Santutxun, bai Algortan, batez be Algortan, Algortako Javier Etxeandiarekin, berari ikusten baldin badiozu argazkian hilea zeukan ginen Txantxangorria eta Guarren. Ni Txantxangorria eta bera Guarren. Guarren beti dien hilea zeukalako, Javier Etxeandia. Eta zabaldu genuen Uribe Kostaldean eta hori Txantxangorriaren kanta. Guri esker, ez dakik gogoratuko duzuen, guri adina daukazuenak, 75-76 Txantxangorri kanta jai guztietan kantatzen zala. Hori izan zen, eta nire ez izena, sasoi horretan, Txantxangorri izan zen. Txantxangorri edo Txatxangorri. Bi asesioak onartuta daude euskaltzen dira. Ni YouTubeko kanala sortu nuenean, Txantxangorria kanala hartuta zegoen YouTube. Orduan, horregatik hartu nuen Txatxangorria. Hor, beti lehenengoa ene gabe, ala ene. Baina, ikusi baldin baduzuen, momentu honetan, YouTubeko bi kanala ditu. Hau da, hau da kanal zaharra, Txatxangorria, eta hau da orain sortu da beste kanal berri bat. Orduan, karaokeak ditu banatutak bi kanalen artean. Galderri komentatu dio zergatik eta hori, eta momentu honetan igual aplikazioan bideo batzuk ez badira ikusten, enlaceak edo loturak konpondu behar dira eta jarri behar dira. Pasatu egin dut remasterizazioak, hasieran egiten dituen bideoak kalitate eskasa zuten, erabiltzen dituen programak trebetasuna ez zen orain daukadana, eta joan dira betzen, eta momentu honetan hasi naiz antxineko kanta batzuk, karaoke batzuk remasterizatzen eta ipintzen beste kanalean. Hori da arrazoi. Eta bueno, orduan, izena hortik dator. Baina, errua horrelako historia sortzeko irakaskuntza dauka. Eta hau hori ikusten dut hemen betaurreko hori gabe eta hemen betaurreko behar dituz. Ni azken hor jartzen du 22 urteko lana, erabili dute atzo gauean, duela 2 urte eman nuen horrelako aurkezpen bat, prestatuta neukan, eta atzo pizka bat moldatu nuen, orduan datu batzuk izan daitezke zaharra. Nuen horrelako kendu nituen diapositiba batzuk eta beste batzuk moldatu. Ni 24 urte daramat irakaskuntza
ez formalean, nabil Euskal Girotxe Barnetegian, eta Euskal Girotxe Barnetegian bere historia dauka, handiena dauka hemen Plentzian, nire Euskal Girotxe Barnetegia. Hezkuntza sailak baditu bost Euskal Girotxe Barnetegia, bat Bizkaian, 3 Gipuzkoan eta bat Araban. Hau, gure barnetegia da lehena, hasi zen duan, eta gero 19 urte egon zen Plentzian egoitza. Egoitza bota zutenean, joan behar izan gendun emetik, Orotuñan egon ginen 2 urte, eta oin Andrakasen gaude, Lemoizen gaude. Guk eta euskera eguna dala, gaur egun gara barnetegian euskera ospatzen, eta hori importantea da saltzea. Hori ikusten duzue piramide hau, eta ipinena izan dut, ze bai ni lotzen dut musikarekin. Gu momentu honetan barnetegian lehen egiten genituen 12 eguneko egonaldiak euskeraren erabilera handiagotzeko. Lehen esaten zuen erabilera nola dagoen, eta gu irakasle guztiek eskolan, institutoetan oso zentratuta gaude, erabile behar dela, umeek ez dutela hitz egiten. Eta gu momentu honetan barnetegia pasatu da 12 egunetik 4 egunera. Eta 4 egun hauetan, 4 egunetan erabilera handiagotzea oso zaila da. Oso zaila da. Orduan, guk egin dugu txiparen aldaketa, eta lotzen dugu, saiatzen gara 4 egunetan euskera lotzen sentimentuekin. Azkenean, hemen dekozue psikolingüistikaren piramide bat, askotan beti jokatzen dugu kanpo hauetan. Dena dira importantea, baina zenbait eta gorago pertsonen sentimentuetan sakonagoak edo izaten dira, eta ailegatzen da, eta eraldatze prozesua handiagoa da ikutzen baldin baduzu piramidaren goiko partea. Askotan ez dugu gogoratzen zer egin genuen jai batean. Ez dugu gogoratzen norekin egon ginen. Ez dugu gogoratzen zertaz hitz egin gendun. Baina batzutan musika bat entzun eta zerbait sentitzen dugu, edo usain bat. Eta hori da guk saiatzen garena momentu honetan. Identidadea eta hor sentimentuak lotu identidadearekin eta sinesmenekin. Orduan, saiatzen gara 4 egunetan hor sartzen. Eta ni hori lotzen dut orain musikarekin. Ni esaten nuen, aurreko metodologian eta orain beti erabili dugu. Batzuetan kostiente eta beste momentu batzuetan inkostientekin. Eta hori dator, zertan gu barnetegian beti erabili dugu musika sentimentuetara llegatzeko. Beti erabili dugu euskal kanta euskera lantzeko. Baina orain kostienteagoa gara musika erabiltzen dugula sentimentuak pasatzeko. Eta horrela, denbora pasa hala, ume horrek, igual barnetegian ez du egin euskaraz, ura beharko nuen. Eta igual ez du gogoratuko, berak gogoratuko du euskera egitera panzala. Berak gogoratuko du hainbat gauzak. Gogoratuko du ondo pasatu basan ala ez. Orduan, guk saiatzen gara ondo pasatzea, kalitatezko momentuak euskeraz izatea, eta hor musika oso importantea da. Lantzen dugu sistematikoki 20 kanta 4 egunetan, gero oparitzen dizkiegu DVD-etan, eta urtea pasa hala, eta izan ditugu gero erantzunak. Beti oso gutxi egin dago euskeraz. Baina haiek galdetzen dietina, 5 urte pasa eta Pleitzian izandako egunak zertan euskeraz egin zenuten? Baiet. Zer egin zuten ez dute gogoratzen. Zer sentitu zuten bai. Zer sentitu, azkenean da. Eta musika hori denok izaten dugu. Kanta bat entzun, eta askotan, edo sentimentu tristeekin, edo sentimentu alaiekin, baina musika entzutean hori ekartzen du.
Zuek txosten bat egin zenuten, edo egin zenuten duela urte bete edo duela urte honetan. Txosten bat egin duzu. Gu Barnetegian egiten genituen 1000 txosten. Beti egiten genituen txostenak lehenengo viniloekin, kaseteekin, egiten genuen idaz makinaz txosten horiek, urtero egiten genuen txosten balan egiteko umeekin. Gero, etorri ziren CD-ak, eta CD-ekin egin genituen gauza bera egiten genuen, eta CD bat oparitu, txostenak berriro ja ordenadoreekin egin. Baina, guzti hori joan da pasatzen. Eta gu zerbait berri egin behar dugu. Eta 2005-ean, azkenean pasatzen dena deko azalduta diapositibetan, baina horre... Zera, 2005-ean ni topatu nituen programa konkreto batzuk egiteko eta horra zin nintzen. Horra zin nintzen karaokeak egiten, programa horrekin, eta egon nintzen 2008 arte karaokeak egiten, baina lanerako, Barnetegirako. Plentziako, Euskal Girotxe Barnetegirako. Eta 2008an, ez dakit 2000, Gmail, Google eta Gmail eta hainbat zerbitzu sortu ziren horti, 2006-2007 urte horietan sortu ziren. Oindena dago Gmail, Googlerekin, zu Gmail kontu bat izaten baldin baduzu, Gmail kontua dekozuenak, YouTubeko kanal bat baduzue, beti lotuta dago. Orduan, ume batzuk, egin nuen karaokeak egiten genituen, baita egiten genuen tailerrak, eta umeekin egiten genituen bideoklipak, eta gero karaokeatuta. Eta banituen adibide batzuk ikusteko. Eta egonaldia bukatu, eta umeek esan zidaten, Gabi, dituzun karaoke horiek zergatik ez dituzu igotzen YouTubera, eta horrela guk etxean ikusiko ditugu. Bueno, eta izan zen, 2008ko ustaiaren 7an, igo nuen lehenengo karaokea. Eta handik 2 egunetara Holandatik, mezu bat. Arratsalde honetan Sorotan Belenen abestia izan zen. Igo eta erantzun, eskerrik asko Erasmusen zegoen ikasle bat. Eta orduan, igo nituen urrengo urteko kantak, Barnetegikoa. Eta orduan, hasi ziren eskakizunak, jendeak eskatzen. Eta orduan joan den handiagotzen. Joan zen handiagotzen, eta zaiatuko naz, aurrera pizka bat egiten. Hau Macintosh da, ni pezeroa naiz. A ber, bai, hori. Ez pezekoa, Bueno, hemen azaltzen nuen orain esan dudan guztia, hau 2000, eta erabiltzen duan programa letra sinkronizatzeko Karafun deitzen da. Honekin, adibidez, eman nuen ikastaro bat Bilabonan, eta hori beste asunto bat da. Baina ja programa hori, ni erosi nuen programa, baina ja programa, enpresa frantsesa batek egiten du programa hori, kendu du, ja editorea ez da saltzen. Problema bat izan dute hirugarren eskubideekin edo hole, eta ja bakarrik playerra saltzen dute, eta programa ez da erabiltzen, ez da saltzen. Ni badaukat erosita eta funtzionamentua. Hau da kanal principala 2008an sortu nuena, hemen esaten duana, MPG lau egiten dituen, ez dakite hau txinoa izan daiteke jende askoentzako, eta hori igotzen ditut MPG bien, kalitate handiagoa. Eta adibidez hau, kuriositatez, sar gaitezke eta estadistikak, eta ikusi baita nik egunero batzuetan egoten naiz ikusten estadistikak, ikus dezaket ze herrialdetan ikusten dira euskal musikak, hori da beste gai bat.
askotan pentsatzen dugu eta hemen diskursoan entzun dugu euskera ze txikia dala, eta hortik dabilkike munarriz euskera, askotan pentsatzen dugu den baino txikiagoa dela. Eta ikusten baldin badu internetean 7.000 hizkuntza dago munduan, batzuk desagerta, eta euskera dago lehenengo 1000 artean. Orduan, oso ondo posizionatuta daude. Eta interneten, adibidez Wikipedian, euskera 34garrena da. Eta katalana lehenengo 10 artean dago. Orduan, txikia handia, YouTubeen ez dakit, baina nire kanalan momentu batean, pastilazioa izan zen, pentsatu Gmail kontua daukaten jende guztia YouTubeko kanala badaukala. Kanal hau momentu batean izan zen munduko 24.000 garrena. Munduko 24.000 garrena. Zemen esaten du, atzo hartutako estadistika, eta gainera hori kendu ditut emetu bideo batzuk, eta horregatik jaitsi da. Ze, base joan, gabon gauar arte, udatik azten da igotzen, gero berriro azten da jaisten. Hori da estadistika. 34 milioi bizita, 6 urte eta erdi. 6 urte eta erdi pasata, 34 milioi bizita. Hori da, kontatu. Eta hemen, azten da 2008, hau da 2008an, eta hau da atzo. Hau da ikusten duzuen, eta badaude pikoak, hor daude pikoak, hau da Mikel Agua, justo, Mikel Agua Nilsen Gauan. Izen bakaraoke izango nituen, ze igual, hemen izango nituen, 2000, hau izan zen, 2008 abenduan uste dut izan zala, hasieran, izango nituen Mikel Aguaran dozena bat, gehiago ez, oin daude 40 eta piku kanta Mikel Aguarenak karaoke hartutak, baina hemen Mikel Agua izan, eta bitu zelako pikoa. Eta gero piko hauek zer dira? Piko hauek dira gabon-gauan. Abenduaren 24an, orduan, irakaskuntzan oso importantea da, eta egunero jasotzen ditut mezuak, eskerrak, eskaerak, baina ez bakarrik irakaskuntzan. Familietan, zein da euskal kanturik onena? Hori, zein da euskal kanturik edo gehien entzuten dena? Pintxo, milioi bat eta erdi bizita izan ditut 6 urtetan. Pintxo, dudarik gabe kanturik onena. Oin igual, horti dabil puputadore. Umeen kantak dira gehien entzuten dira. Gero ja, bueno, eta ja, sortu nuen, ja ikusita guzti hori, esan dut, honik eman behar dio, enpake, jendeak eskatzen ziren, enpake bat eman behar dio, eta orduan doaineko bi blogak sortu nituen, experimentatzen, ze azkenean ni trasteatzen dut eta ikasten dut trasteatzen. Eta egin dituen bi blog, eta hor egin dituen karaokeen zerrenda. Eta, ja, 2012an beste pausu bat eman nuen, eta sortu nuen, erosi nuen dominioa, txantxangorria, N barne, txantxangorria.eu, eta hor, gero ikuspegi bat harina egingo du blogari, eta hor dago, batez be importantea, tresna importantena deitu diot karaoketeka, eta hor, momentu honetan, hor beti topatuko dituzue karaoke guztiak eta loturak ondo. Eta karaoketekan, momentu honetan dira 1280 karaoke daude ordenatutak abeslariaren izenaren arabera alfabetikoki. Bai, klikatu, hemen, eta orduan, ea zelan dabilen enungo wifia. Bueno, orduan, hemen
Bueno, hain ipini ditut hemen abeslariekin batzu lagunak dira. Hemen dago Agustin, Zakolo Paiasoa, hemen Eris, Orduñako da hainbat talde jotzen dut, eta gitarra klaseak eman zizkidan. Hemen Mikel Márquez, Ineso Sinaga Gosekoa, Josu Bergara, hau enbia lankidea dira, eta hau lankide izan da. Hau Miren Fernández, beste abeslari bat, hau Naroa oin diska berria atara du, Miren bebai diska berria ataratzeko dago, hemen Sabia Bruzaga, bebai laguna, Gorrelis eta Plentzitik askotan etortzen den trikitrilaria, eta hemen Sabi Solano, esnebeltzakoa. Hori duatu zaitoin. Hemen nor naiz esantzen dut, eta hau da, ni uste dut tresna importantena eta baliotsuena, karaoketeka. Ez du funtzionatzen hemen. Honek, igual, flash player edo ez dakite Macintosen ez? ¿Qué discusión tiene el vídeo? ¿Qué se puede hacer? En Navarra es un vídeo. Eso se vale. Ancho de banda, mucho. Bueno, berdina. Kenduze. Bueno, hor dago agertzen da zerrenda, eta izango da flash playerren. Utsi aurkezpena eta dinotzea. Bueno, itxarri momentu bat. Hemen nor naiz, hemen karaoketeka, hemen igotzen ditudan azkena, hemen azaltzen dut karaoke bat nola egin, baitak inork eskatzen baldin badat egina daukat manual bat, eta eskatzen diren jendeari bidaltzen diot PDF bat manualarekin, nola egiteko. Eta batzuetan baita irakaslei eta holan bidaltzen die programa bebai. Euskal Herria kantuz, hemen zerrenda eta enlaceekin, Gorre Esteriki kantari, eta saiatuko naz Plentziakoa bebai sartzen hemen. Eta hemen dago nire gitarra txostena, nahiko txosten bat, eta hemen beste txosten bat, nik duela barnetegian hori egiten genituen ordenadore txostenak eta hori, gogoratzen duzu Euskal Telebistak egin zuen Euskal Kanturik onena? Bueno, Euskal Kanturik onena egin zituzten 30 kanta, zeintzu ziren, eta gero atara zituzten diska batzuk, bersio batzuk nahiko kuriosoak, baina ez ziren oso onak. Eta urte horietan, hemengo jai guztietan ipintzen zituten diska hori, eta nik kriston amorro ematen zidan, zergaitik ez dituzte ipintzen bersio originala. Eta orduan esan nuen, hartuko dit nik 30 kanta horiek, eta gero esan nuen, CD batean ze bat MP-iru sartzen dira. Eta orduan, urrengo erronka izan zen, nire guztoko eginik eta deitu nien inkunableak. Eta dago zerrenda bat, eta kanta guzti horiek karaokeatuta dut. Eta hemen dago txosteno, inkunableak. Eta badauka CD bat MP-irua. Eta baina importante hau, karaoketeka. Eta hau asko erabiltzen da. Gutxi hemen, importantena, bukatzeko, dino. Hor, importantena hori izan, bloga, txantxakorria.eu, eta gero bi kanalak. Eta kanta bat ez bat duzeu topatzen batean bestean. Dena den, karaoketekan denak daude, zerrendatuta. Hori da.